Bide horretan, gaur egungo eta etorkizuneko ekonomiaren oinarriak finkatzen ari gera. Ezinbestekoa da, gure industriaren eraldatzea bultzatzea, gure desafio berriei aurre egiteko modu lehiakor batean aurre egiteko kapazak izatea, eta gure enpresak dagoeneko desafio hoiei aurre egiten ari dira. 4.0 fabrikazioa aurreratun desafioa hortxe daukagu, jada hemen dauka, eta fabrikazio kudeak eta sistemen digitalizazio horri aurre egiteko Gipuzkoako Foru Aldundiak bere babesa, bere laguntza eskaini nahi die enpresa guztiei.